Gure identitatean oinarrituta, ikastola eta kooperatiba izaera, eta horri erantzuteko, eremu anitzen bidez osatu dugu Arizmendi ikastolaren hezkuntza proiektua. Identitatea, bizikidetza, IKTak, kulturartekotasuna, hizkuntza proiektua eta kulturgunea. Bazara gogoeta prozesu baten emaitza da. Kezka hau zen, Arizmendiko gaztiek gero eta euskara gutxiago erabiltzen dauiela, beraien identitate individual eta kolektiboaren eraikuntza ez dago euskaran oinarritute. Gure helburue da euskaldun izeteko autokonstientie eiken dauien gaztiei hortan laguntzie. Pistak ematie, estrategiak eskaintzie. 5 eduki bloke lantzen ditugu gure ikasliekin. Ikastola izaera eta kooperatiba izaera, hizkuntza jarrerak, euskal identitatea eta euskal kultura, eta munduko identitateak eta munduko kultura. Motivazio saioak ematen ditugu, monitoritza eskolan saio berezi batzuk eskaintzen ditugu ikastola eta kooperatibaren inguruan. 3. eremua batzordiak dira, eta hauekin ere bide berdinean lantzen ditugu 5 eduki bloke horiek. Batzutan, eurekin zuzenian eta beste batzutan, euren geletan saio berezixak emunez. Pertsonak estea zertarako, tokatuko zaigun edo tokatuko zaien gizartean moldatzeko, errespetoz jokatzen jakin beharko dutela, erantzunkizunak landu beharko dutela, komunikatzeko trebetasun eduki beharko dutela gizartean ondo moldatzeko, nahi dugu ez bakarri moldatzea, baizik eta gizartea eraldatzea baita ere. Prozeso guzti horretan gatazkak sortuko zaizkigu. Ikasiko dugu eta ikasiko dute bitartekaritzaren bitartez erantzuna edo irtenbidea eraikitzailea topatzenik. Bizikidetza arloa ere bere denbora, bere espazioa eta bere programazioa edukiko dau gure antolaketa pedagogiko eta kurrikularrean. Lehen urtetik nabil bitartekari lanetan. Bitartekaritza da bizikidetzeko arlo bat dela, erabiltzen dela gatazka konpontzeko. Gu batez behitzen duguna da bitartekari lanetan arazoa dauken pertsonakin hitz egin. Gu izan garela isa itxuak eta enbi duguna dela entzun. Zezaten da bien eta behartu gabe zer enbi da bien. Gu beti egoten gare prest laguntza emateko. Holan lortzen dugu konpontzia arazo guztiak. Ikastolako irakasleo, gurasoak eta ikasleo badakigu 21. mendean bizi garala. Alfabetatzea derrigorrezkoa da. Gaur egun, oinarrizko alfabetatze horren barruan, derrigorrezkoa dugu gaur eguneko tresna horretan adituak izatea. Tresna honen bitartez egin genke gaur egun ikastolan, ikasleen arteko komunikazioa, ikasleen eta irakasleen arteko komunikazioa, ikastolako kide guztien arteko komunikazio bideak indartu eta bermatu. Gero eta eskurago edukiko ditugu ordenagailuak. Beste alde batetik bermatu egingo dugu beharrezko software guztia, bai gure arteko komunikazio bideetan eta bai interakzio didaktikoan. Bermatuko duguna da asignatura bakotxerako, gai bakotxerako, ikasle horrek momentu horretan beharko dituen ezagutza guztiak informatika mailan. Nik ikasi zabantaia moduan ikusten dut klase orduetan guretako entretenixoa badala egotia ordenagailu baten lan haitzen, egotia papeletan eta baino. Ikasleek daukon gauza honetarikoa da asignatura baten txarto basabitz, itzen dozuna da ariketak, eta ondo itzen mozu ariketak aurrera zoiez, eta txarto itzen mozu ariketak berriro gelditzen zare ariketa berdinetan ondo inarte. Arizmendikide barruan dauzela sait, korreua eta docs, korreuakin, irakasleekin eta holan, harremanetan egoteko aukera dau. Sitesian eta docsetan, beste ikasleekin eta irakasleekin gauza konpartitzeko aukera dauela. Arizmendi ikastolan Moodle plataforma erabiltzen ari gara, honek eskaintzen dituen aukera desberdinekin. Alde batetik, edukiak zintzilikatuta ditugu, baliabide digitalak, klasean erabiltzen ditugunak, eta horrela ikasleek eskura dute nahi dutenean eta nahi duten tokitik. Ari gara eskaintzen baita ere asignatura bat semi-presentzialean. Hau da,
ikasleak 2 ordutan bakarrik daude eta harremana egiten dute irakaslearekin online eta nahiko eroso sentitzen ari dira ikasleak. Azkenengo urtietan Ostadar proiektua daukagu eskuartean eta hor IKT-ak ja sartu ditugu. Adibidez, lehenengo mailan daukagu irratigintza proiektu moduan. IKT-ei esker, Audacity programa ikasi dugu, proiektuak askotan talde lana eskatzen daue, eta orduan IKT-ak txertatu ahal izan ditugu eguneroko lanetan. Arbel digitala hainbat gauzetarako erabiltzen dut. Proiektore gisa erabiltzeaz gain, bideo kapturak egiteko bai erabiltzen ditugu, eta gero ikasleek euren lanetan edo aurkezpenetan txertatzen dituzte, eta horrela lortzen dugu interaktibidade bat. Gero artearen historian adibidez, ikasgaian, irudien azterketak bai egiteko. Arizmendi ikastolan nabil batxilergoa egiten. 10 urte amat Arrasaten, irakaslia asko laguntzen dizu euskara maila hobetzen. Klasetik aparte daukagu laguntza gela bat, eta horri esker beti integratuta sentitzen ez euskara izan da gure tresna gizarte eta herrialde honetan integratzeko. Hizkuntza proiektuak lotura handia dauka bazara proiektuarekin. Guretzat euskara eta euskal kultura ardatza izan da, ikasle euskaldun eleanitzak eztea da helburua. Gure ikastolan hizkuntzi garrantzia handia ematen diegu. Horregatik eskaintza zabala daukagu. Gaztelania, euskera, inglesa, frantsesa eta alemana ikasten dira. Eta gauzak ondo egiteko hizkuntza kurrikulum bakar bat antolatu dugu. Erabiltzen dugun metodo komunikatiboa da, metodo praktikoa. Baina hizkuntza irakasteko ardura irakasle guztiok daukagu, eta hortan trebatzen ari gara. Praktikak egiteko ere aukera eskaintzen dugu. Adibidez, gizarte arloa inglesez ikasteko aukera dago gurean. Frantsesa praktikatzeko ere Bretainiarekin elkartrukeak egiten ditugu. Esan, kulturgunea dela hezkuntza proiektuan barruan dagoen ardatz nagusietako bat. Heziketa prozesua eskolatik arutzau eruan nahi dauena eta sortu zana garai baten isialdiak kudeatzen laguntzeko ikastolako partaideei. BH-en daukun eskaintza da Arizmendi Kirol Elkartea, aurten daz 250 partaide inguru. Monitor eskola badauko ikastolan bebai, eura monitor eskola hori osatzen dauen partaideak batxilergoko ikaslea die, gutxi gora bera 90 bitartien egoten die urtero, eta saiatzen garena ikasturtien zian formazio desberdinak emuten eurei, eta gero eurak laguntzen dozkuen ekintzak izaten die, ikastolako jai desberdinetan parte hartzen da bie, eta eurentzat sari handixena izaten da ustaien udalekutara joatea. Gero BH-en baita ekintza berezi moruen antolatzen dugu BH Klip lehiaketa. Arizmendiko monitor eskolako partaidea naz. Monitor eskolan parte hartu nauen lehen biziki umiekin jolastia asko gustatzen jatelako. Aspektu bat benetan aberasgarria izango zala niretako eta aprobetxau biharrekua. BH-ko etapa honetara iritsi nintzenean nire lehenengo kezka dena berria zela izan zen. Baina irakasleen laguntzaz ohitzen joan naiz denok gune desberdinetatik etorritakoa ginen eta orain berriz oso ondo eramaten gara. Etapa berriara da, Arizmendiko lehen hezkuntzako ikasle hauentzat, kezkatuta etortzen dira, normala denez. Baina bi etapen arteko elkarlanak eta baita ere irakasle ekipoaren laguntzarekin ikaslearen jarraipe zuzena eginez, lortu dezakegu ikaslea naturaltasunez aurrera egitea. Esperientzietako bat nire memorian geldituko dena, bada Bretainiako viajia. Arizmendik itzen dau, horko ikastola batekin diwan deitzen dena olako interkambio bat. Elkartruke honek ikasgelan ikasten ez diren gauzak eman duztala eta oso aberasgarria izan dela nire bizitzan.